Chimeleta crepa. Pentsatu genuen krep desberdin bat egitea. Gure taldean, Sana izeneko neska marrokiar bat dagoenez, bere herrian, bagrer izeneko krep modukoak egiten dituzte. Eta errezeta horretako osagai bat hartu dugu, gure errezeta egiteko. Osagaia, semola da. Hauek dira osagaiak. Merronda 50 mililitro esne, gatza pizka bat, edalontzi bat semola, edalontzi laurden azukre, olio pizka bat, edalontzi bat igina, bi arrautz, melokotoi marmelada eta txokolatea. Prozedura. Lehenik, irina ontzi batera erriztontzetik pasatu. Gero, semola gehitu. Ondoren, azukrea, olioa, bi arrautz, esnea eta bukatzeko gatza. Eta dena nahastu ondoren, gelditzen den irina eriztontzetik pasatzen bukatu genuen. Ondo nahasteko, irabiagailua irabili genuen. Gurina ez geneukanez, olio pixka bat bota genuen zartaginera. Ondoren, krepak banan-banan egin genituen. Bukatzeko krepak bete genituen, mermelada edo txokolatea erabiliz, eta gainetik azukrea gehituz. Gure lana bukatutakoan, plater batean tximeleta gisa aurkeztu genituen gure krepak.